Gaurkoan Bidasoako ahotsak saioaren barnean Txingudi ikastolako bi ikasle ekarri ditugu gurera, ikastolan garatu duten proiektu baten inguruan hitz egiteko, eta horretarako Xabier Blanco eta Natalia Treus dauzkagu gurean. Ongi etorriak eta konta iguzuen nola jarri zenuten martxan proiektu hau. Proiektua martxan jartzeko, hasien pixkat Gretak sortu zuen Fridays for Future mugimenduaren jarraipen bat egin nahian, ikastolan ere gu klimaren alde egiten diren jardura horietan parte hartzen dugula ikusi dadin. Eta batez ere hori, saiatu ginen hitz egiten jendearekin, haien iritzia jakiteko, hitz egin genuen idazkaritzakoekin ere, eta ikastolan Agenda 21 proiektua jarraitzen dugunez ere, hori. Hori da, gu azkenean ikasleen artean beti esan dugu superimportantea dela gure planeta zaintzea, azkenean gu bizitzen garen tokian da. Orduan, gure artean hitz egin eta gero, Karmelekin hitz egin genuen, problemek ez zegoela esan zigun, eta martxan jarri genuen horako proiektu bat. Eta irakasleen laguntza izan dezue, zuzendarentzaren partetik ere baimena jaso zenuten ez? Beti lagundu digute Agenda 21ko arduradunek, eta zuzendaritzan ere noski baimena eman digute. Beti. Eta noiz gauzatu duzue garbiketa? Garbiketa berez lehenengo aldiz joan den urtean egin zen, eta beti prestatu dute 4. mailako ikasleek. Eta urtean joan den ostiralean egin genuen beste jarduera batekin batera. Eta kontakatu dezakezue pixka bat nolakoa izan zen jarduera hori? Antolatu genuen filma, emanaldi bat ola txikia, ikusi genuela ikastoan daukagun areto nagusian, eta gero positzen genuen pixkat inguruan, egin genituen argazki batzuk, eta bar. Azkenean, naiz eta ibaiak garbitu edo kaleak jaso, zu kontzientzatu ez baldin bazaude, hasieran ez duzu zer egiten. Orduan, gure lehenengo pausa izan zen hori, kontzientzatu eta jendeak beharrezkoa dela ikustea. Ados, eta kontzientziazio horren ostean lanera pasa zineten, nolakoa izan zen garbiketa, zein balorazio egiten duzue? Gehien bat, saiatu ginen egiten talde lan batean garbiketa hau, eta pixkat inguruan ikusten duguna zaintzea kontzientziatzeko eta jakiteko bazkenan guk ere erakiten dugula bertan gertatzen diren gauzetan, eta guk izorratu genuena konpontzen saiatu behar garela. Eta nola antolatu zineten, taldetan banatu zineten garbiketa eremu ezberdinak kubritzeko edo nola moldatu zineten? Ibaien parte ezberdinetan taldeka hasi ginen jasotzen, azkenean askarragoa izango zen. Orduan bakoitzak parte batean gauza jasotzen. Eta bildutako zaborraren inguruan zen motako zaborra topatu zenuten? Gehien bat plastikoak edo hamaiketakoan erabiltzen ditugun inguruko materialak edo paper batzuk eta bar. Eta gero horrekin ere egin genuen bilketa bat, eta bilketa hau jarri genuen pankarta moduan edo ikastolaren sarreran ikusteko zer den guk bota egin duguna. Hori galdetu behar nizuen, orain garbiketa egin ostean ze egiteko asmoa duzuen. Hau da, gauzak ez dira horra amaitzen ez, imaginatzen dut oraindik lanean jarraitzeko asmoa izango duzuela. Pentsatutakagu hilabetean ostirala bat horrelako ekintzai eskaintzea denbora. Eta agian 2 ordu, eta lehengoan egin genuen ibaia jaso. Agian orain, pistara joan eta bota dugun guztia patiotan eta bar jaso ere bai, edo agian talde bat sortu eta bideo bat osatu, edo azkenean horrelako arazoekin bukatzeko. Eta jendearen jarrera nola ikusi duzu? Jendea prest dago horrelako ekintzetan parte hartzeko, jendeak kezkatuta aldago? Jendeak jartzen du bere kezka edo erakutsi egiten dugu eta normalki ere parte hartzen dute. Hasieratik esan genuen borondatezkoa zela, etorri bar bazinen ezer egiteko, hobeto ez etortzea. Orduan, azkenean, borondatezkoa denez, jendea etortzen da gogoekin eta benetan saiatzen da, eta nabaritzen da gogoak dituztela. Eta ekintza honen ostean nabaritu alduzue adibidez lurrera zabor gutxiago botatzen dela edo jendeak gehiago zaintzen duela? Oraindik ere goiz da planteamendu hau egiteko, izan ere joan den ostiralean egin genuen, baina pixkat pentsatu dugu inguruan eta kontzientzia hori banatu dugula nabari egin dugu. Hori da gainera, badago jendea azkenean, nahiz eta esan jarretuko duela egiten, baina beste batzuk azkenean txipaldatu dute, saiatzen dira benetan eta nabaritzen da. Eta gero ez dakit eskolako irakasgairen batekin loturarik egin alduzuen, klaseren batean honen inguruan hitz egin alduzue edo gairik landu duzuen? Gu biak klase berdinkoak gara eta gure kasuan tutoreak, gaztelania ere ematen digun irakasleak, egin genituen poema batzuk inguruan ikusi, pixkat erabili genuen ostiralean genukan klasea, nahiz eta gure gaiarekin jarraitu, pixkat tematika edo hau
gurekin barneratzeko. Bai, hori da, eta ez hori bakarrik, ni adibidez plastika tailerran nago, eta gure irakasleak esan zigun bideo bat egiteko, eta italiar batzuk egin zuten moduan, gu ere bai saiatzea. Jendea kontzientzia, teatera erakustea ez dela tontakeri bat, beharrezkoa dela. Eta orduan, orain, klaseak jartzen ditugu horrelako ideietan adierazten eta horrelako gauzak egiteko asmoarekin gaude. Eta garrantzitsua iruditzen zaizue eskolan horrelako gauzak lantzea, horrelako gauzak irakastea? Bai, beti da nik esan da, etxean jasotzen ditugun ideiak ere oso garrantzitsuak direla, baina gazteok pasatzen dugun denboraren zati handi bat ikastolan pasatzen dugu gure ingurukoekin, eta azkenan ikastolan ere lagunen artean gaudela eta jasotzen ditugun ideiak horiek badira, garrantzia hartzen dute guregan, eta nire iritziz gutxienez bai oso garrantzitsua. Bai, eta ez eri bakarrik hasinean zu ikastolan sartzen zeanean da zure burua garatzen hasten zeanean. Eta orduan ikastolan erakusten baldin baizute zabarra kalea botatzean txarra dela, azkenean zu nahi gabe txip aldatzen duzu eta esatu hori gaizkiago nire horrela erakutsi didate. Eta orduan gainera gure adinean gaude eta eske zaindu behar dugu. Eta ez dakitzen mailan zaureten zuek, garrantzitsua iruditzen zaizue ere datozen ikasturteetan ere horrelako proiektuak aurrera eramaten jarraitzea ikastolan? Bai, gu 4. mailan gaude orain, eta nik uste nire gaitzen dut atzetik datozenak gu baino hobetoak direla, esan dut, kontzientziatuak daudela, eta beraiek ere bai nahiko dutela egin. Gainera ikastolak beti proposatzen du, Hori da, jarrera nahiko positiboa daukate inguruan, eta badirudi jarduera egiten jarraitu nahi dutela. Bale, eta elkarrizketarekin amaitzeko, elkarrizketa hau Bidasoako Ahotsak saioaren barnean dago, eta beti gure elkarrizketatuei galdera berdina egiten diegu, ez? Zer lotura egiten duzuen zuek, zuen bururarekin Bidasoa hitzarekin? Azkenean Bidasoa gure eskualdekin loturako hitza da, ez dakit zerrekin lotuko zenuketen zuek Bidasoa hitza? Bazuk esan bezala, azkenan Bidasoa da gure eskualdea, eta gu bizi garen tokia da, beraz, azkenan, gu bizi garen tokia zaintzen ez badugu, ezingo gara bertan eroso bizi, eta horrekin erlazionatzen badugu, azkenan pentsatu behar da, joño, nik izorratu egiten baldin badut nire bizitzeko tokia nola biziko nahiz ondo. Bai, zure etxean zaurra zuzu botatzen, Bidasoan ez da, zure etxe modukoa da, handiagoa baino etxea. Bale, primeran hoxe izan darena, eskerrik asko gurera hurbiltzagatik.